Bueno, pandemia pasa ostean, ja berriro elkartu gara hemen Mangamore beste saio bat ospatzeko. Deitu digut eta hemen gauz. Ia eskainiko dizuegu gutxi gora bera betiko formatoa izango da. Nolakoa den klase bat, umen adina eta jakinduriaren arabera. Ez daka gehiagirik. Gero bai eskatuko dizuedala zuek ere parte hartzeko eta gurekin pizka bat egiteko. Hasiko gara umerik txikiekin. Egiten duguna, normalean egiten duguna ume txikiekin klaseetan jolastu asko. Egiten dugu kirola eta jolasak nahazten ditugu, haiek kirola egiten duten bitartean, ondo pasatzeko. Eta saioak beti hasten ditugu, normala den lez, beroketa batekin. Gezurra badirudi ere, kasurik egiten digute. Eta obeditzen dute, ez dakit etxeetan, baina hemen bai.
hau izango zen, behar dira praktikera. Egiten duguna da joku batzuk, naturalidad, psicomotricidad, eta gero egiten dugu teknika pizka. Saiatzen gara teknikak itxi egitea, arido oso igual aspergarria izan litekelako. Orduan, 5-10 minutu teknika. Bale? Esan da. Sí, joder. Orain egiten ari dira teknika basikoa. Orain egin da zuki, kolpe zuzena eskuekin. Atzeran. Teknika honek AGUk dauka izena. Da goiko partea babesteko teknika bat. Orain egiten ari dira ostikada zuzena, maegeri. Oso ondo. Oin txikiak irten eta geratu laranjak eta laranja horiak eta laranja horiaretik gora. Batzutan, klaseak pizkat beste modur emoteko edo gauzak aldatzeko musika erabiltzen dugu kirola egiteko. Eta gaur ez da etorri, baina asmatutako koreografia bat daukagu, non lateralidad, psicomotricidad lantzen dugu.
Prest? Nate Connie, yeah. Do the kick drop, kick, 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 drop. Kick, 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 drop. Do the kick, drop, shake it and pop. Slide to the left and slide to the right. You do the kick, drop, shake it and pop. Slide to the left and slide to the right. Now dip low, let the boot show. Rise it on up, then back it on foes. Dip low, let the boot show. Rise it on up, then back it on foes. Make that thing drop, yeah. Baby, don't stop. Bring it to the top. Girl, it's getting hot. You do the kick, drop, shake it and pop. Slide to the left and slide to the right. You do the kick, drop, shake it and pop. Slide to the left and slide to the right. Now dip low, let the boot show. Rise it on up, then back it on foes. Dip low, let the boot show. Rise it on up, then back it on foes. Make that thing drop, baby, don't stop. Bring it to the top, yeah. Cause it's getting hot. You do the kick, drop, shake it and pop. Slide to the left and slide to the right. You do the kick, drop, shake it and pop. Slide to the left and slide to the right. Now jingle jingle, jingle jingle. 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 Now dip low, let the boot show. Rise it on up, then back it on foes. Dip low, let the boot show. Rise it on up, then back it on foes. Make that thing drop, baby, don't stop. Bring it to the top, girl, it's getting hot. You do the kick, drop, shake it and pop. Slide to the left and slide to the right. You do the kick, drop, shake it and pop. Slide to the left and slide to the right. Now jingle jingle, jingle jingle. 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 Now dip low, let the boot show. Rise it on up, then back it on foes. Dip low, let the boot show. Rise it on up, then back it on foes. Make that thing drop, baby, don't stop. Bring it to the top, girl, it's getting hot. You do the kick, drop, shake it and pop. Slide to the left and slide to the right. You do the kick, drop, shake it and pop. Slide to the left and slide to the right. You do the kick, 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 drop. Yeah, kick, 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 drop. Pentsatzen zenuten pasakitela dantzatzen ere. Somos unos fenómenos. Orain kata bat egingo dut. Badago bost kata basiko, oinarrizkoak, Heian daukat izena. Heian daukatela izena, eta hauek egingo dute bigarrena, Heian nida. Aita edo ama baten batek egin nahi badu, encantado. Encantado, venga, no. Bueno, va, gero. Katekin lantzen duguna da, bai sensibilidad, bai kirola, baina burmuina pilo. Eta nola defendatula erabili gazten ditugun teknikak konbate imaginario. Ikusiko duzuenez, geldiketak dauz, golpeak, un poco ahí, erabiltzen dugu, lógicamente, guazera, etxera, a los costados, orduan. ¡Joi!
Leku gitxi badaukago ere, bueno, saiatu gara ahalik eta hoberen egiten, oso oso. Agurtuko duzue, eta jeitzi jazuek txikiak, bale? Denbora pasala, gauza gehiago egiten ikasten du, ezta? Orain egin dugu oinarrizkoen katen artean, sailen, bosgarren. Guretzako oso urte garrantzitsua izan da. Egin du 10 urte dugu eta klub moduan eta klaseak emoten, karate klaseak. Umena da batzuk ja nirekin egon direla 10 urte karate egiten. Nik esaten dudan moduan, más que muchos matrimonios. Oso harreman estua egin daiteke 10 urtetan. Pasain urtean ere, gure 8 umek, handiak dira ja, baina, bueno. Herriko beltza lortu zuten. Joan ziren tribunal batekin, nik ez ditute herriko beltzarik egoten. Joan behar dira tribunal batekin, karate federazioko tribunal batekin, eta haiek aztertzen dute bere lana, eta baietzen ozetz emoten dute. Txapelketetara ere joten gara, eta bueno, hauek ondo dakite karate egiten. Orain, eskainiko digute enpikat. Enpi da enara, enaia. Eta hau oso plastikoa da. Enararen edo enaiaren egaldia bezala. Ez da gora eta bera. Orain, eskainiko digute kata hau, ondo beratzen zaigu. Katak, gero eta zentasun horretan sartzen dira mugimenduak, dira abiadura, indarra, konzentrazioa da badago mugimendu berri batzuk eta desberdinak. Eskerrik asko.
hemen eskeniko digute beste kata superior. Ya, hau azkena da, ya, no aburriros mucho, ¿vale? Karate burruka marzialak bada ere, hoi parkatu denlez, jakina, defendatzeko da lehenengo ideia. Eta orain prestatu dizuete komedia antzerki komila artean, ados. Nola defendatuko ginateke eraso baten aurrean. Bueno, esan duguna, prestatutako defensa pertsonal saio bat eskainiko dizuegu. Ni honetan, nik ez daukat parterik honetan, hauek egin dute, dana prestatu dute.
Bueno, amaitzeko, orain bai zuek ere lagundu behar dituzue, No se negocia, egin behar duzu. Vale, batzuk egin egon zineten pandemia bat joan eta egin egun guinen abesti batekin, guin rolliun, zaila. Orduan, bakarrik egin behar zarete eta ez da beste. A ver, sentido del ritmo daukazuen, atarako ditu dute argazkiak eta gerrikoa emango dizuet edo, Ya podéis espabilar. Baten batek, berriro, eskaintzen dizuet, baten batek kata, da lehenengo kata. Beti dator Sebastian, beti da. Aber beste baten bat egiten duen lehenengo kata gurekin. Baiet? Pues Sebastian baina. Google. La de puño. No os levantéis, ¿Qué apalancado? Erruan nire izan da mikrofono barik esan dudalako azteko. Horregatik lehenengo partea geratzen zaio gara mikrofono. Vale, egongo gara guztiok agurtuko dugu eta dago, vale? Joy! Joy, inoena mugitzen. Usubidatxi. Rei! Joy! Orain bai, egin agur.
orain presentatzeko dago aikido arte marziala. Arte marzial baina batez ere da defentsako arte marziala. Defentsako, da desberdina bestia baino. Defentsa pertsonala egiteko balio. Defendatzen duzu. Bizitza, erasotzen bat dizute, eta erasotzailearen bizitza ere. Osea, erreplatu dute bero, bien errespetu. Hori da aikido. Eta teknikak batzutan ematen du, uke, erortzen dena, nahi egiten duela. Baina ez badu egiten, min handia sentituko du artikulazioetan. Orduan, dena dira giltzak artikulazioetan. Eta horregatik, botatzen bere burua, zeren bestela geratuko dira mindutan. Orduan, min egiten da, baina ez da, esaten da, dolor egiten du, baina ez daño. Eta geratzen. Segundu batzutan, kentzen da. Eta edozen pertsonaren txabari du. Indarra ez da behar. Arte marzial hau egiteko indarrarik ez du behar. Egiten da mugimenduak egiten dute den minik ez egiteko. Horain, ingongo naiz eta ja ikusko duzue zer prestatuko dizue. Bale? Eskerrik asko. Musika
Orain egingo dugu teknika batzuk, eusteko teknikaz, eta zuek ikusteko oso erraza dela. Hasieran ez da hain berezia. Eta gero, nahi duzuene, igo nahi baduzue, eta saiatu pizkatxo bat, adelante. Norbait nahi badu saiatu, gero etorreko, bale? Begiratu zein erraza diren, hori ikusi behar duzue. Eskerrik asko.